aurten izagera naia, herrikok, gutxi ikusitak gure arten, baino, danok eake kanpon da turismoko lan honek asko behartzen gaitu kanpon ibiltzek, eta gaur bintzat, maien nidu ormaiztiar. Goitur bezala igean notatzen, urte edo zaharroteita da etortzeko joeda daukanak, bai Kataluniati eta beste hainbalekutati eskatzen dola, zaharrotegie produktu bezala horren lotuda bateteko edo batez ere paketu osoa eteko, eskatzen nahi dela, berrazte bukadan zer gauza gehioen daizken da guzti hori, ez? Aurtengo produktuari zer esan, nola datorren sagardoa, hori pixka bat adirazteko sagarretik hasi behar da, ez? Sagarra udaberriain bustia izan zen, ondorioz polinizazioak etzan ondo funtziona, erlea nahiko geldi ontzan, da etzan ondo polinizatu, orduan ondorioz fruta gutxi izan da, baina horrek dakarre fruta gutxi hori kalitatezkoa izan dela. Eta gero probatuko dituen bezala, gorputza handiko sagardok dare. Eta gorputz horrek ematen diu iraupeneko sagardo bat emango diu botilan. Eta hori alderdi horretati oso interesantea da. Bai, azpimarratu nahi nuke, Goierrik dauken garrantzie sagardo gintzen, ez? Astigarra eta Hernaniri zintzaile bereak endu, baina ondoren, nik uste Goierrin ere indar pixka bat ez, eta afizio hondi daula, eta sagardo gileok ere, produktu desberdinek egiten hasita gabe, eta uste dut etorkizunen zerbait gehiago izango dala Goierri ere. Oso gustora ez, hemen gure ohitura diez, beti hanik ibil izango da sagardotik egiten bueltaka, eta aurten hemen Goierriko txotxan irikeira tokatzen zaigu, eta tartekare eroitzen diez, tragon bat beste urten zehar askore ez, zaigu komeni, baina egia esan aurten nini honi honeatorren eiz pare bat aldita, hori artea, eta oso gustora ez, nik uste sagardotegik hori badaukela baita ez, oso tratu familiara izaten dela ez, askotan die familiko jendea lanen egiten dona, lanen ibiltzen dienak, eta beti etortzen gara familin edo lanekok edo kadreian, eta nik uste ambiente politia sortzen dela sagardotegi hauetan, eta hori hautsi barreko ohitura badala, eta hola seitzen den danon arten, eta ikusiko da, aurtengo sagardoa nolako da. Goierriko sagardoa. Txotx! Ona? Arrazok? Listo, hace horren. Kutxakaria nik, Ide bai. Baizuek. Sartu pixka gira, Venga. Esta konsientzia egintzen da, baina gutxi guretzen. Astentzia duzkela jarra. Enkarga duzkeo izango dira.